Gaurkoan kamera aurrean Adrian Arruti dugu gurekin eta datozein minutuetan bertsolaritzan zentratuko gara eta horretarako Irunabarreko kurtsoa hasieraz hitz egingo dugu. Eta besterik gabe elkarrizketarekin hasteko konta iguzu Adrian. Ze nobedade dauzkazuen Irunabarren kurtsoa hasierara begira? Bueno, egia esan ikasturtero bezala 5 bertso eskola kudeatzen ditugu Txingudiko partzuergoarekin batera, Txingudiko bertso eskolak egitasmoaren baitan edo. Eta bertan gutxi gorabehera ikasturtero plantatzen ditugun bertso eskola daude. Haurren bertso eskola, astelehenetan egiten duguna, Irati da irakasle. Gero baditu 2 bertso eskola, nerabe eta helduentzako bereziki. Bertso eskola horiek dire pixkat hastapenari begira aritzen diren, aritu nahi duten heldutan erabe zuzenduta. Eta bestalde bapatean aritzen diren helduetan erabentzat. Gero bestalde jarduteko bertso eskola badugu, urtero bezala Jaizurian egiten duguna, eta bukatzeko bertso tailerra. Bertso tailerra da nolabait bertsoa oinarrituta proiektu ezberdinak eta bideratzen dituenak. Orduan egia da azkeneko 2 urtetan, Izurritaren eraginez, ezin izan ditugula proiektu asko aurrera atera, baina aurten ere bertso mendariak ere berriz praktikan jarriko ditugu, ikasturte amaierako bertso eskolen eguna edo antolatu nahiko dugu, eta Irunabarrek aurten ere 15 urte beteko ditu nontan, horrekin ere loturiko proiektutxo bat edo egiten saiatuko gara. Hortxe aipatu zuen, 15 urte betetzen direla justo aurten, ez dakit horren eraginik ere nabaritzen alduzu, ez? 15 urteko lana hori nabaria da? Bai, egia da, hastapenetatik eta ona jende asko bildu dela, eta jende askorekin proiektu ezberdinak aurrera atera ditugula. Esanguratsuenak nik uste, tokian tokiko bertso saio ez gaineta badela, kasu Irun erorekin edo hitzarekin ere dauzkagun bertso paperen hilabeteko emaria. Txoro, egitasmo horrek ez dauzka 15 urte, baina 15 urte hauetan zer, diren ikasle eta erabiltzaileek sortutako sorta deixente joan dira honezkero, eta horrekin ere ari gara proiektutxo bat martxan jartzen, pixkat bertso sortak nola egiten diren, oso lan individuala da, baina pixkat kolektibizatu nahi dugu, gaia aukeratzerako momentuan eta egon daitezken zailtasunak, neurriak, doinuak, trataera, eta horre ere proiektutxo bat ere martxan jarri dugu, honezkero daudenak egiten edo jarraitzeko aukera izan dezaten, eta akaso garai batean edo egon zitezken bertso jartzaileak edo bertsolariak berriz aktibatu daitezen, eta eskualdean egon daiteken beste hori ere zabaldutako proiektu bat izango da. Beraz, laburbilduz esan dezakegu, maila guztietako bertsolarientzako lekua badela, ez? Adibidez, Hasiberrien kasuan edo konta iguzu, nola lan egiten da edo jendea erakartzeko edo, nolako izaten da bertso eskola horien funtzionamendua? Metodologia pixkat ezberdina da aurren kasuan eta helduen kasuan. Aurren kasuan, modu askoz ere ludikoago batean edo hasten dire, pixkat hizkuntza eta bertsoa eta jolasekin eta lotuz eta haiek ere badute pixkat hastapenetan eta oinarrian eman ondoren lehenbiziko bertso jarriak edo bertso paperak edo sortzeko proiektutxoa edukitzen dute. Eta gero aldiz, helduen kasuan eta aurten Aitor Errazkin arituko da irakasle bertan, helduen kasuan ludikoa izaten jarraitzen du noski, baina nolabait pedagogikoki eta beste maila bateko edukia edukitzen du. Orduan, oinarrizko irizpideak eta pausoak ematea zen, pixkat errimategia lantzen eta aritzen dire, doinutegia, nola sortu behar diren bertsoak, nahiz eta hor ere sekulako material ezberdina dagoen eta bakoitzak bere manera egiten duen eta pixkat mahai gainean hori dena jarri eta gero bakoitzari hobekien datorkionaren arabera trebakuntza eskaintzen diogu. Eta konta iguzu, bertsolaritza mundu guztiaren eskura dago, hau da, edo norri izan daiteke bertsolari edo ezaugarri berezi batzuk izan behar dira? Beti nik esango nuke honezkero
mundu guztiak aitortzen diola bertsolaritzari edo norentzako izan daitekeela. Garai batean aspaldi esaten zen bertsolaria sortu egiten zela, gaur egun bertsolaria egiten da denborarekin. Edonon izan daiteke bertsolari, hizkuntza da bide horretarako eta dena matematika bezala ikasi egiten den zerbait da, eta ni neu izan daiteke adibide, baina ni nintzen familian bertso famili bateko kide izan sekula eta gerora ikasi dut bertsola. Primeran, eta adibide horretatik abiatuta, konta iguzu orain abiatzen duzu ikasturte berria, ez dakit zeintzuk izango diren hori ikasturte honetako data bereziak edo izan ohi dituzuen emanaldi edo ekitaldi hori seinalatuak. Hasiera batean helburua bada, orain urritik abiatuta ikasturtea martxan jartzea edo, esan bezala Aitor eta Irati arituko dire helduen hastapenetako bertso eskoletan eta aurren bertso eskoletan, Abelek Jaizubiari helduko dio eta jarduneko bertso eskolan arituko da, eta nik bertso tailerrak eta helduen bigarren faseko taldea kudeatuko dut. Orduan, behin hori martxan jarrita, helburua izango da, naiz eta oraindik datarik ez dugun itxi, baina bertso mendari kolektibo bat edo antolatzea ikasturteko urte naturala bukatu aurretik. Etorriko dire, noski, beste eragileek eta deitutako bertso saioetan eta gu plazaun ikusteko aukerak, eta ikasturte aurrera joan ala zehaztuko ditugu beste data esanguratsu batzuk, bai mendariekin zerikusia duena, bai Irunabarren 15. urteurrenarekin ere harremana izan dezaken egitasmorik, edo bertso eskolen egunarekin ere izan daitekeen egitasmoa. Eta nobedade moduan, aipatu dezakegu, duela gutxi egindako bertso jartzaileen lehenengo topaketa hori, ez? Nolako arrakasta izan du lehenengo edizionek? Dozena bat lagun bildu ginen, honezkero elkar ezagutzen genuen eta oso modu erosoan eta aritu ginen, hasieran nolabait lehenbiziko saio hau bai izan da informazio bilketa bateri begiratutako saioa, batez ere hortik gure lantxoa edo egin beharko dugulako hurrengo ekitaldietan, hurrengo ekimenetan eta bilkuretan ze euskarri eman edo nola landu erabakitzeko. Beraz, oso ondo aritu ginen, aekan aritu ginen, 3 orduz edo luzatu ginen, txoro-txoro, eta aurrerantzan ere nik esango nuke hemendik 2 hilabetera gehienera edo beste juntaizo bat egingo dugula bigarren fase hortan edo hasteko eta pixkat bertso jarriak nola egin, ze puntutik eta lantzen hasteko. Hori blogean emango dugu horren berri noski, eta Irunabarrek edo Txingudiko bertso eskolek edo eduki dezaketen edozein ekimenen berri ere blogean emango dugu. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, Adrian, konta idazu, Irun bezalako hiri batean ez dakit erraza ote den bertsotan aritzeko espazio hori topatzea edo benetan aukerarik aldagoen. Kalean aritzen gara normalean, bateko bertso jarduna kalean izaten da normalean, eta hor baditugu elkarlan ezberdinak, urtetan Kabigorri eduki genuen, baina beste edozein auzo elkarterekin eta edo eskolekin eta egiten ditugu jende aurrekoak. Bertso eskolei begira non egin eta Irunabarrek ez duka lokalik, aspaldi aipatu dugun zerbait da, Irunabarrek lokalik ez duen neurrian beste eragile batzuekin eta elkarlanen aritu behar dugu, AEK adibide garbiena da, baina gero Txingudiko beste eragile batzuekin, bai Hendaiako gaztetxeko kideekin, Muara elkartearekin Hondarbilan, Azia kultura elkartearekin ere bere garaian egiten genituen hartu emanaketa batez ere guk bertso eskolak aurrera atera ahal izateko eta aurten ere hala egingo dugu. Nola nahi ere gurekin harremanetan jarri nahi duena gure e-mailaren bidez edo blogean daude telefono zenbakien bidez harremanetan jartzea du. Lokal fisikorik ez dugu. Esandako guztiarekin geldituko gara, Adrian, mila esker. Zuri.